Kaixo, Asier. Kaixo, Argi. Zer duzu men? Gaurko magiteko 3 txanpon hauek erabiliko ditut. Zilarrezkoak dira, haundiak, zuk ondo ikusteko. Begira. 1, 2, eta 3. Oso ondo? 1, 2, eta 3. Ondo ikusten dira 3 txanponak? Bai. Begira. Banan, bidaiatu ingo dut. Lehenengoa hau izango da. Eskuak itxi, atzamarrekin horrela egin, eta lehenengo txanpona pasatzen da esku batetik bestera. Hartu ikusteko nahi baduzu. Ez da ilusio optiko bat. Benetazkoa da, ez da? Begira. 1 eta 2. Eskuetan besterik ez. Orain, bigarren txamponerek egingo du. Honekin. Adi. Eskuak itxi, atzamarrekin horrela egin, eta bigarren txampona ere pasatzen da esku batetik bestera. Hartu ikusteko bidirela. Bidira, ez da? Bai. Eta hemen, bakarra. Azkena. Egingo dugu azkeneko aldiz. Begira, 1 eta 2. Jarri eskua horrela. 2 txampon hauek zure eskuan jarriko ditut. Itxi eskua eta mantendu itxita, bai? Azken txampona hau zure eskuan sentituko duzu. Begira. Hartzen dugu 3. txampona. Eta hemendik desagertzen da. Eta ireki eskua pixkanaka. 3 txamponak! Hor daude, ez da? Jarri hemen nahi baduzu. 1, 2, eta 3. Gustatu zaizu? Bai, asko. Gainera zure eskuan gertatu da azkeneko magia. Nahi baduzu, zaiatu eta hurrengo astean beste bat ikasiko dugu. Bai, mila esker, Asier. Zuri! Agur! Agur!